aurrera pausoak eman direla, esan dugun bezala, gizartea gero eta sensibilizatuago dagoela, baina oraindik bidea dugula egiteko. Estereotipo asko oraindik indarrean daude, ikerketa horretan azaleratu direzen bezala, pertsona askok uste dute salaketa faltsu asko daudela, esaten danean salaketa faltsu horiek 0,04a suposatzen dutela eta ertzaintzaren datuen arabera Euskadin, gure autonomia erkidegoan urte honetan 4.003 salaketa egon dira. Horrek adierazten du salaketa horren atzean, bakoitzaren atzean emakume bat dagoela, indarkeria sufritzen ari den emakume bat, eta hori da kontuan izan behar duguna, eta erdigunean jarri behar da emakume hori arreta egokiena ematea, eta horretarako era koordinatuan lanean jarraitu behar dugu, instituzioen aldetik, baina esan dudan bezala gizarte osoaren implikazioa ezinbestekoa da. Bakoitza gure erabaki esparru eta eremutik, baina danok egin dezakegu zerbait hau honi erantzun egokia emateko.